Orduan, gurekin egin zurea. Eskerrik asko. Egun hau, entzutea, bai. Eta eskerrik asko, aurteroko moduan hemen eoteko aukere eman diazuelako. Eta hola jarraitzeagatik, ez? Talde hau osatuta, ikasten, elkarren artean harremanak eginez, jarduerak edo medikuntza intentsiboko lanak alderdi asko ditu. Baina ni bereziki jardun naizena izan da pankreatitisetan. Ez? Pankrean eta pankreak izan ditzaketen komplikazioetan. Gero esplikatuko izuten bezala, pankreatitis txarren. Eta esan zidaten. Nik horri buruzko zerbait kontatzen hasten baldin banaiz, paretari espertu ikut. Ez? Azkenean gauza oso, espezifikoa edo gauza oso, gertatzen danean larria da, baina zehatzetan sartuko gineak edo, beharrean, badala gauza bat ezagutzen ez tegun. Edo gutxitan kontatzen digutena, eta da nola funtzionatzen du gure digestio sistema. Digoen gaina seinala bat euskal, 12 eta 13 urte 14 urte behar ditu zarrenak, eta eskolan hau ikasten nahi dira, eta gizan dator, estiak datoz. Eta estetara, bere gibela eta pankrea, bukatu da. Hori baina gauza dut komplexuago da. Elkarren artean ondo koordinatutako sistema bat daukagu. Esteak, gibela eta pankrean artean, bere zirkulazio propioa daukana, eta gure gorputzean, ila gauza guztiak bezala, ikaragarri ondo funtzionatzen duen. Eta gaine ikusiko dugu nola elkarren artean lanien ibiltzen dira, eta ze ondo koordinatua dagoen horrek ondo funtzionatzeko. Horren, aurrenengo zatilan hori esplikatuko dut, eta gero hemen gehien gertatzen dian gaixotasunek txuzera hitzein. Baitzen dugu pesigulako harriak zer dian, zer den kolikoak, zer dan zirrozi bat, zer dan hepatitis bat, zer dan pankreatitis bat ere esplikatuko dizuet. Eta, pixkatu nahi buruzko hitzaldi bat prestatu dut. Hau da, aurrenengo irudila edo, ez? Eta ikusten dugu nola, ez da gorrilla da esofagoa etorriko litzateken, hemen urdaila daukagu, baina zuzenean ikusten badezu irudi gehienak, moztu ite dute. Ez? Eta ikusten badezu hemen gibela jartzen digute, eta gibelak esatezu, urdina, gorrilla, gorrilla arteria da, hola eramaten du, urdina, bena da, hola jasotzen du, eta zer da berde. Berde bidezuna da. Eta zertarako. Eta ikusten badezue paralelo handigoaz. Eta gero hemen arteera, nun dator. Eta zergatik moztu digute. Hari zeiatuko naiz, bera geisten, zeiatuko naiz osotasun hau ikusten, eta honek nola funtzionatzen duen esplikatzen. Zertarako, gure gorputzak jaten duen egin behar du, horrena, baxeritu, digestioa egin, gero, xurgatu egin behar du, eta gero, xurgatu duen hortatik, produktu berriak sortu behar ditu. Berde sistema da, jandakoa digeritzeko, ikuskatzeko, jandakori xurgatzeko, gero, sustantzi berriak sortu, eta ez izateko ez gehiagi eta ez gutxi. Eta gero, hor sortu da, sistema hortatik, gorputz guztira banatu. Gondokogu sistema oso bat montatua, hortarako lan egiten duna. Era berian, hortik, arriskuak edo infekzioak etorri litezkenez, edo toksikoak etorri litezkenez, infekzio horiek eta toksiko horiek kontra egiteko sistema bat ere badu. Eta urteetan funtzionatzen duna, gure gorputzeko sarrera handienetako baduna. Eta bere, odol zirkulazio propioa dauka, ez da esplikatzen, ez? Eskolan esplikatzen dugu, bai badago, sistema zirkulazio handia, bihotzetik abitu eta gorputzean banatzen duna. Eta badizmo beste zirkulazio bat, bihotzetik biriketara eta bueltan. Eta hirugarren zirkulazio sistema bat, besteetan daukaguna. Eta esplikatzen ez da. Esplikatzeko gauzudiz. Hau argazki hori gehiago gustatzen zait. Hemen dago osotasun dira. Hemen orduan jandegu, hemen dator ez da horreia da esofagoa, hemen dator urdaila hemen bukatzen da, urdailak forma gehiagik dauka egiten du lanean. Gero esplikatuko izu edo. Urdaila besterik ez da. Zaku bat da, hor jandakoa sartzen da, jandako hori buskatzen da, eta batez ere bere lan handiena da, golpetik dana espastatzea. Gustatuko balitu batez ere. Eta gero hasiko litzateke, hemen estemea eta hemen duodenoa dator, gero jeiunoa,
hile ona, eta hemen esterodia azten da, eta hemen ja urdila etorriko litzateke. Bai? Eta ikustiko dut badagoela zirkulazio sistema oso bat, urdinez marraztua dagona, ze nagusiki sistema venoso bat da, eta hemen datorren odol guzti hau gibeletik pasatzen du, gibelean prozesu danak egingo ditu, eta ja gibeletik plik, kaba benara dator, eta hemen zuzenien ja bihotza dago. Vale? Eta hemen dago barean. Ez dira ez da diapositibarik ere ezkein gila. Vale? Zer bareak gutxirako balio du. Baina hemen sistema honetan, badia bi fama gehiagi dutenak, eta badia beste batzu fama gutxi dutenak. Eta bera ondo esplikatzeko. Bueno, daia, digestio aparaturen lehenengo poltza da. Eta balio du batez ere jandegun dana pilatzeko. Bueno, pentsatu behar dugu, gizadien historian eta batez ere animalien historian eta guain bezalako egoerarik ez dara bizi izan. Ni gaur badakit, jana edukiko etela. Eta bilar ere bai. Eta etzi ere bai. Bueno, eitzulotako gizaki ginanean, normalena zan ez jatea. Eta normalena zan oso gutxi jatea. Orduan, sistema bat bihar dugu, jandako hori pilatzen duna, eta aukera emango diguna, aukera dagoenean asko jateko. Zekero ez dakit jango deten edo ez dakit jango. Gure gorputzaren funtzionamentua dana dago hortan prestatua. Gu, ez dakizen bat milioika urtetan, bizi izan geha gutxi jatea. Gure gorputza prestatua dago gutxi jateko. Eta aukera dago momentu hortan asko jateko. Zekero ez dakit, hurrengo egunetan edo hurrengo momentu noiz jango deten. Gaur egun justu diferentzia bizik. Ordan, betiko galdera da, zergatik gustatzen zaizkigu hain beste, beti galdetzen dute. Ez, meikuak ona bandana debekatu itez. Ez, edo gustatzen zaigun dana debekatu itezekua. Gure burua prestatu bat dago, energia asko daukan hori gustatzeko. Txokolatia eta duzua gustatzen zaigu energia asko dulako. Grasa daukana gustatzen zaigu energia asko daukalako. Ze pastatzea, hori, egunero ematen baldin badiot, hau, nek gainezka egiten dula, ez? Baina hortarako prestatuak gaude. Eta neurri horiek pasatzen ditugunean, ez? Gero osasun arazo. Urdaila batez ere poltza bat da. Eta bere funtzio nagusia, hor, sartu seguna pilatzea da. Egu jandeguna, haua pixka bat txikitzen dugu, urdaila dator, eta urdailak poltza banak egiten ditu. Azioa botatzen du, eta sortudan hori masa bat bihurtzen du. Masa horren izena kimoa da. Masa hori askotan ikusi dugu. Zerbait estomagoan gelditzen zegunean eta botak egiten dugunean, ikusi dugu jandako hori ila dezein gabe dagoela askotan, ez? Hoixe da, boltzain, desegiten hasi baina gutxi, azidoa sortu, eta hortik pixkana, estenera bota behar. Hau da gure urdaila. Hemen dator beste gorria, eta hemen dauka ate bat edo. Esfinterra esaten dioguna guk, guk egin hor superior izango litzateke goikoa da. Honek kardia zeitzen du, eta hemen pasara dago. Urdaila betetzen da, eta hemen azidoa botatzen du. Eta bere lana hori da. Eta gero hemen dago bigarren atia edo bigarren esfinterra, guk piloro esaten dioguna, eta hemen dik duodenora pixkana behar du. Eta presek egiten duena da, itxi, pilatu, eta pixkana, lana dosifikatu. Askotan gertatzen zaigu beteka daukagula. Gehiegi betetzen bazaigu, edo ez bada ondo hasi prozesua, gorputzak zaitegu. Aurrea jo baino lehen, bota. Izenak hemen dauzkatu. Ondoren, hori bai. Urdaila badauzka beste lan batzuk. Zer egiten? Hemen atzean ja pankrea dukat, Zer dugu, ni bete naiz, eta preparatu beste danak lan egin. Eta substantzia kimiko batzuk sortzen ditu, lanean jartzeko, batez ere pankrean. Eta gibela ere bai. Mutilak lana dator. Eta substantzia kimiko batzuk sortzen ditu bertan. Horrekin substantzia parakrinoak izaten dio. Eta horrekin batera, garunanekin lotura dauka, goze eta betetasun sentsazioak sortzeko. Urdaila asko betetzen danean, garunez aurrenengo abisua, ez nekua dugu, gelditu. Eta utza dagonean, gozo sentsazioa,
tripatorria dauzkat, bai, hortik dator, lotura dago, bale? Eta guzti hau, sistema parasimpatikoa gobernatua dago, eta hori bago nervio esaten ditugu. Bueno, guk, honek ezin du izan pentsatu da. Baina garunak, badu lotura, gorputz guztiaren, sistema nervioso autonomoa esaten ditugu. Vale. Onduan, hemen, garunaren azpiko aldetik, badago nervio bat, goitik hasi, eta ez detaraino datorrena, pentsa zer distantzia egiten dut. Hemendik anabitu, eta horrik, beraino. Zuak dauzka, eztarriarekin, birikekin, bihotzakin, eta digestio aparatu guztiarekin. Gibela, baria, urdaila, giltzurrunak ere bai, esteak, eta bai. Guzti hau dena erregulatuta dago. Ez gu kontzienteki. Nik ez dut pentsatu behar gozia izango duten ala ez dut izango, ez dut pentsatu behar digestio horrezei beharko ala ez, baina lotuta dago eta erregulatuta dago. Eta nervio guztia oso handi hau da, ontan agintzen duen. Bago nervio esaten edo sistema parasimpatikoak prestatzen gaitu handalo egiteko. Da gure atzedeneko sistema. Honek ere oso fama gutxi du. Honek kontra egiten bilona da sistema simpatikoa. Sistema simpatikoak prestatzen gaitu burrukarako korrikare. Hone berri kontrakoa. Otxararako prestatzen gaitu. Bai, gu handakoan, ez dut mal. Bete naiz, horrengoko pake, lasaitasun siestagogo hori honek sortzen du. Baina eraberian beste danak lanean jarri behar ditu. Eta hau ere, garunak erregulatuta dauka eta mugituta dauka. Gero honi buruz gehiago hitzen dugu. Eta esaten dute hemen barruan, badela, bigarren sistema simpatiko bat eta bigarren garun bat. Baina orokorki adibidez, eta hau da, kotxean mareatzen gehanean edo itxasuan mareatzen gehanean, sorpio belarritik dator. Belarritik garunera, eta nervionen bidez, izugarrez kontu ez da, botarak egiten dakoan, bazaitu egiten gehan. Honexeatik atza. Nervio sistema honek hori ere erregulatzen dulako. Eta mareatzen gehanean, nola betezat, eta izateu beste irudipen badauka, bere irudipena da, zerbait txarra jandegula, edo tokatze ez dana jandegula, eta hori botein gehan. Eta gero, urdaina sortzen du beste gauza bat. Eta da Kastelen faktore intrinseko izeneko gauza bat. Haze izen potoloa. Baina, bada vitamina bat, B12 vitamina esaten dituguna. B12 vitamina garrantzitsua da odola sortzeko, eta garrantzitsua da nerviosistemak ondo funtzionatzeko. Eta oso vitamina garrantzitsua da. Eta bide nahiko komplikatu egiten du erabiltzeko. B12 vitamina, B12 vitamina batez ere haragitan dago. Inor vegetariano baldin bada, B12 vitamina. Eta oso garrantzitsua da. Orduan, egiten duna da, urdailak sortu eta sustantzia honi lotu. Sustantzia honi ez bazaio lotzen, B12 vitamina ezin dugu absorbitu. Eta gero egin behar du, bide guztia egin, eta xurraketa egiten da, hemen. Egin behar da, urdailean lotu, bide guztia egin, eta xurratu. Horregatik norbaitei urdailak kendu behar bazaio, minbizi badalako edo beste arrazoi bategatik, hilero B12 vitamina pintxatzen behar da. Zer bestela ez du xurratu. Ez du aprobetxatuko. Eta garrantzitsua. Bauzat, gure aurrenengo zakua. Eta aprobetxatu nahi nun, nerviosistema hau esplikatzeko ondoren aipatuko degunaren. Duodenoa da, estemearen aurrenengo zatia, eta gure gorputzaren, edo digestio aparaturen bide gurtzean. Hemen dator, urdailetik dator, botatzen duen zukua, eta gibelak botatzen duen zukua. Gibelak botatzen duen zukua, hirurak elkarrekin datoz, eta bertan azten da, digestioa eta bertan azten da xurrak. Orduan, hau egito da ja. Hemen daukat gibelak sortu du behizuna, hau behazun xiskua da edo bezikula, gero tubo bat koledokoa da, gero itzengo den montaz gibelak ez egiten degunean, eta duodenoa dator. Orduan, jandakoa urdailetik honea pasako da, eta pasakoa pixkana. Bitarte hortan,
behar zuen aterako, pankrearen erteera ere elkarrekin dator. Eta biak elkartuta hone ateratzen dira. Hau da gure bidegurutze garrantzitsua. Nik jandeten hemendik datorren zukuak ineten astuko dira. Eta ikusten da, milimetro eta guztina honek 10 zentimetro izango ditu asko jota. Baina gure bidegurutze garrantzitsua da. Eta behin honean nahastuta, hemen bai digestio hasten da. Oso zuku potentea da. Eta azidotasunan aldetik, gaina, urdainean azidoa duodenoan justu kontrakoa, erabat basikoa da. Hemen lehia dago, eta urdailean sartuma. Izugarrizko kontrastea dago. Erabat azidoa izatetik, erabat. Eta hemen, etorriko ja sustantzi kimiko oso garrantzitsuak, gujandako dana diz egiten duna. Digestioa nun egiten da, hemendik aurrea hasita, eta metro asko eta askotan. Eta ondoren orduan dauzkagu metro kilo bat, digestioain eta xurgatzeko, digestioain eta xurgitzeko. Orduan, ondoren dator jeiunoa eta ideona, jeiunoa da ez da inaren zatirik luzena, 2,4